Ikaser Jamet, ongi etorri. Apa, arratsaldeon. Kasu kuriosoa zurea. 3. mailan zabiltz futbolean, Portugaleten taldi berean internazionala zara. Palestinako selekzioarekin jokatzen duzu. Ez dira kasu asko egongo, zure bezalakoak. Bai, oso pizka bat arraro samarra da, eta azkenean 3. mailan jokatzen dut hemen, Klub Portugaleten. Eta beno, zorionez joaten naiz orain Palestinako futbol selekzioarekin, eta azkenean esperientzia polita bizi izan ditut, eta bueno, oso pozik zentzu horretan. Baina Palestinan futbol zaletasun handia da, asko jarraitzen da? Bai, futbolan futbol amorratuak dira guztiak, jende guztia, eta azkenean partidu guztiak asko bizitzen dute. Orduan zu zara ezaguna, benetan ezaguna han? Bai, famatua? Horrela esan nahi baduzu, bai, azkenean 9 partidu jogatu ditut selekzioarekin, zorionez 2 gol sartu ditut, eta azkenean hori telebistan ateratzen zara, eta ezaguna naiz. Orduan, kaletik eta zabiltzenean, jentek ezagutzen zaitu, argazkiak eskatzen dizkizu, puntu horretaraino? Bai. Oroitzen naiz egun batean, joan nintzela Ilea Paindegira, Ilea mozteko, eta azkenean Ilea moztu ondoren ordaintzeko orduan, esan zidan ezetz, bakarrik argazki bat atera eta bazegoen. Horrekin niko esala. Nik harrituta geratu nintzen, eta azkenean oso ondo sentitzen zara, eta ikusten duzu ze futbol amorratuak diren hango jendea, eta azkenean jende jatorra, jende izugarrizko jendea dagoan. Eta zure selekzioko kideak, beste jokalariak, holan talde txikietakoak dira ere, edo ze ligatan jokatzen dute, ze taldetan dabiltzea? Pizka bat mixtoa, zenbait jokalari, adibidez bat estatu batetan jokatzen du MLS-en, beste bat Suizan, beste bat Suezian, azkenean mundu osoan zehar daude jokalariak. Baina 3. mailan dabilen baten bat badago, ala guztiak maila gutxi gora bera profesionaletan? Ez, guztiak lehenengo mailan jokatzen dute haien herrialdean, eta nik kasu berezia naiz. Eta, zorionez posiblea izan da konbokatoria guztietan joatea, eta oso pozik nago. Eta esplikatzen diezuenean, zu Portugaleten zabiltzala? Pizka bat badakite Espainian futbola adibidez nivel pizka bat gehiago dela, baina badakite zein den nire joko modua, eta ondo moldatzen nahi izaekin. Eta zuretzako ez da apur bat arraroa, egun baten Katarko mundialerako sailkapen partidua jokatzen ibiltzea, hori profesionalekin eta beste selekzio baten kontra, eta hurrengo egunean, ez dakinik, Balmasedaren kontra edo... Esan nahi dut, aldaketa handia izango da, ez? Bai, zentsu askotan aldaketa ikaragarria da. Azkenean, han adibidez denbora asko daramazu hoteletan, 2 edo 3 egun adibidez Katarren, gero joaten zaurut Uzbekistanera, eta gero zelaiak, estadioak dira, izugarrizko jendea dago, milaka pertsona partidua ikusten, kamarak, azkenean oso profesionala da, 3. mailako konparatzen baduzu, oso desberdina da, oso profesionala da. Zu Portugaleteko historiako lehenengo internazionala zara, badakizu hori? Ez, uste dut duela 2 urte Igor Engonga Ginea Ekuatorialen, bai, uste dut, ez nago seguru, baina Igor Engonga uste dut orain Almerian dabil, baina ez nago seguru. Eta hori ez tozu presidenterekin edo negoziatuko? Internazional bati fitxa apur bat hobetu beharko zaio, edo? Ja, azkenean kontratu berdina daukat, eta ez dugu negoziatu oraindik ezer, baina, datorren urterako bai? Ikusiko dugu, baina orain oso pozik nago Portugaleten, eta orain ligan oso ondo gabiltza, lehenengo postuan, eta oso pozik. Uste duzu selekzioan jokatzeak eta mundialerako sailkapen partiduetan eta nazioartean ikusten diren partiduetan ibiltzeak
eskaparate bezala balio aldizula? Bai, nazio artean, edo hemen? Bai, azkenean jokatzen duzu mundu osoan zehar, herrialde desberdinetan, eta hori telebista guztietan ateratzen zara, eta azkenean talde asko ohartzen da norden jokalari hau edo beste hau, eta azkenean hori niretzat oso ona da, eta eskertzen da. Bakizu ze web horrialde dan Transfer Market? Bai, badakit. Begiratu duzu zuk zenbat balio duzun? 50.000, ez? 50.000 euro. Ez dago txarto, internazional batera iti 50.000 euro, ez dago txarto. Bai, azkenean hori zure trajektoria ikusten duzu, eta saiatuko gara hori gotzen, ez? Azkenengo fitxaketan, Portugaletera Leioatik joan zinen, ezta? Bai, baina uste dut diru berbera dela, ez da oraindik eseriko, uste dut, Baina, esan nahi dut, Leioatik Portugaletera joateko Portugaletek zerbait ordaindu zuen zuaitik? Ez. Bueno, igo dozu katxea orduan apur bat, ez? Bai, hori beti eskertzen da. Bueno, apur bat zure historia ezagutu nahi dugu, jaser. Zu Euskal Herrian jaiotakoa zara? Bai. Leioan? Bai, Barakaldon jaio nintzen, baina Leioan bizi naiz betidanik. Eta azkenean kontatzen dizut pizka bat nola izan da nire familiako historia. Hori da. Ze lotura daukazuzuk Palestinarekin? Bai, nire aita palestinarra da, Gazakoa. Eta, bera 17 urte zituenean, Espainiara etorri zen ikastera. Eta medizinako UPV Euskal Herriko Unibertsitatean Leioan medizina ikasten, medikuntza ikasten nire ama ezagutu zuen. Zure ama bai da hemengoa? Miranda de Ebrokoa. Mirandakoa. Baina medikuntzan ikusi zuten elkar, eta ikasi zuten elkar, eta azkenean nik lau anai dauzkat, eta anai guztiak hemen jaio dira, eta betidanik hemen egon gara. Eta beti egon zarete hemen, esan nahi dut, ez zarete zuen bizitzaren parte baten Palestinan bizi izan, edo ara joan izan? Ez, bakarrik egon zen nire aita, eta 17 urte zituenean etorri zen, eta ez da inoiz bueltatu. Orduan, gero kontatuko diguzu, baina orduan, zuk selekzioarekin joan arte ez zenuen ezagutzen Palestina? Ez, inoiz. Nekien pizka bat nire aitari entzuten nion gauzak ez zirela ondo joatenan, eta orain zorionez joan naiz Palestinako futbol selekzioarekin, eta ikusi dute nola da bizitzen denan, han eta mundu zoan zehar, eta azkenean 4 edo 5 hilabeteetan ikaragarrizko herrialdeak ikusi ditut, eta hori ikaragarria izan da niretzat. Zu hemen jaio zinen, hemen hasi izan zara, hemen bizi izan zara beti, futbolean ere hemen besteak beste atletiken arrobian egondakoa zara zu. Bai, nik 5 urte egon nintzen atletiken, eta oso arronago atletiken formatzea, eta nire formazio guztia atletikekoa da. Orain lehenengo taldean dagoen norbaitekin egon zinen? Bai, jende asko, adibidez, Unai Núñez, Unai Simón, Iñigo Córdoba, Silvia Libre, jende asko daude. Eta orain, ez dakit eurek zure berri daukaten, kontaktua mantentzen duzue? Bai, zenbait alditan ikusten gara elkar, edo kalean, baina, saiatuko gara azkenean nire ametsa, haiekin jokatzea da San Mamesen, eta nire esku dagoen guztia egingo dut, nire ametsa realitate bihurtzeko. Azkenengo urteetan, esan dugu, Leioan egon zinen, 2. B mailan, gero Portugaletera joan zinen, 3. mailan zabiltza orain. Zeran iristen da Palestinako selekzionatzailearen dei hori? Zuk espero zenuen norbaitek zerbait esan azizun edo sorpresa bat izan zen? Ez, sorpresa izan zen. Nik etxean nengoen ikasten eta azterketa neukan, egun batzuk barru, eta batean, dei bat jaso nuen, nekien zein zen selekzionatzailea, baina ez nekien deituko zidala. Eta lehenengo aldian, moztu egin nion deia, eta harrituta geratu nintzen. Zuk berari moztu? Bai, deitu zidan eta moztu nion, eta
harrituta geratu nintzen, eta berriro deitu zidan minutu bat ondoren, eta, bueno, hitz egiten egon ginen denbora luze batean, eta azkenean ja, asimilatu nuen pizka bat, ez? Azkenean, dei horrekin, nire bizitza asko aldatu da. Bai. Kuriosidadez, dei horretan, ze hizkuntzatan hitz egin zenuten? Raro izango da, baina ingelesez, arabierra pizka bat, frantsesez, eta frantses argelinoa da, eta hizkuntza horietan, eta nire arabieraz nire aita bakarrik daki hitz egiten, eta nik pizka bat, eta nire ama badaki, eta nire aita irakatsi zion, baina nire aita zegoen etxean. Eta orduan, pizka bat... Traduktorea falta, Bai. Baina, bueno, orain oso pozik nago, ez? Eta zuk apur bat hitz egiten duzu orduan? Askorik ez, baina apur bat bai? Bai, ikasten ari nago, eta, bueno, poliki-poliki han esaten den moduan suai, poliki-poliki, ikasten ari nago arabieraz. Zuk ikasketak euskeraz egin dituzu edo euskera gero ikasi duzu edo zelan? Ez, nik orain ingeniaritza kimiko saila ikasten ari nago Euskal Herriko Unibertsitatean euskeraz. Bai. Euskaraz ikasten dut. Umentatik jakin dozu orduan euskaraz? Bai, txikitatik hitz egiten dut euskaraz, bai. Selekzionatzailearen deia jasotzen duzu, lehenengoan moztu egin zenion, bigarrenean hala edo nola alkar ulertu zenuten, eta iristen da Palestinara joateko momentua, eta zu aurrez han sekula egon gabea zinen. Zer zenekien Palestinari buruz, ze espero zenuen antopatzea, ze ideia zeneukan zuk? Ez neukan ideia askorik Palestinari buruz, azkenean telebistan ikusten duzuna, baina azkenean nik emozio asko neukan joateko, eta hango bizitza nolakoa zen, eta selekzioarekin joateko, ez? Eta, bueno, joateko momentua iritsi zen, eta azkenean ni bakarrik joan nintzen, aireportuan azkenean pizka bat urduri zaude, beste herrialde batera joan, beste hizkuntza, beste arlo oso desberdinak Europarekin konparatuz, eta, bueno, azkenean joan nintzen, hasieran aireportuan Tel Avivera ailegatu nintzenean bisadoa eman aurretik, galdera asko jasan izan behar nituen, eta, bueno, zenbait ordu egon nintzenan, galderak erantzuten, eta, bueno, azkenean hotelera ailegatu nintzen. Hasiera baten ez zizuten herrialdean sartzen uzten? Bueno, zaila da, eta esaten duzunean, atzerritar bat etortzen denean, zenbait galdera erantzun behar dituzu. Zer eratako galderak? Nongoa zara, zure aita, zure ama, zertara etorri zara, eta azkenean nik esaten dut Palestinako futbol selekzioarekin joango nintzela, eta azkenean hori problema askoz gehiago izaten da. Bai, Israeletik sartzen naiz. Eta azkenean ez daukat harreman ona Palestinarekin, eta azkenean traba asko jartzen dizkizute, eta hori oso zaila da. Bigarren aldian joan nintzenean, beldur asko pasa nuen, kartzelatu nahi zidaten, eta beldur asko. Jamasekin zerikusia nuen esan zidaten, eta nik azkenean esaten dizute hori, nik harrituta geratu nintzen. Ia negarrez hasi nintzen, hori gogoratzen dudan bagoitzean, zaila da. Harrera gogorra izan zen orduan. Palestinar batek orduan Israel bidez Palestinara sartu nahi duenean, ez ditu ate guztiak zabalik topatzen esan dezagun. Palestinako, nik bi pasaporte dauzkat, Palestinakoa eta Espainiakoa. Nik Espainiarekin, pasaporte Espainiarrarekin bidaiatzen dut handik sartzeko, baina Palestinar batek Jordaniatik sartzen da, ezin da sartu. Bale. Ez badaukazu Israel pasaportea, ezin zara sartu. Ezin zara sartu. Bakarrik Israel, badago bi edo hiru jokalari nire taldean, daukadala Palestinako pasaportea eta Israeleko pasaportea. Eta horiek bai, sar daitezke. Bai, sar daitezke, baina Israel pasaportarekin. Palestina
Mexikoko pasaportea, gorde. Ez du balio. Eta iristen zara Palestinara, eta zer topatzen duzu? Espero zenuen horretatik, eta hemen telebistan ikusten denetik, eta albistetan ikusten denetik, han ikusten duzunera ze diferentzia dago, edo horrela da, edo? Ikusi nuen guztia, desberdina da. Pizka bat, dena zaharra, dena, azkenean, antxinako bezala ikusi nuen, eta oso desberdina, baina zentsu batean oso polita, oso erakargarria, no? Azkenean gauza desberdinak ikusten dituzu, kultura desberdina, hizkera desberdina, eta azkenean hori zentsu batean niretzat oso polita eta erakargarria zen, eta pentsatzen nuen denbora guztian nire aita hor bizi zela. Eta hori harro sentitzen nintzen. Eta hango bizimodua nolakoa da? Oso, dinot, gatazka horregaitik, Israel eta Palestinaren arteko gatazka horregaitik oso baldintzatuta dago egunerokotasuna, edo bizitza gutxi gora bera normaltasunez egin daiteke? Bai, ni selekzioa dagoen gunean edo gunen Ramalan da, eta hor ez dago gatazkarik, dena normala da, baina nire aita bizi zen lekuan, Gazan, gatazka asko daude zoritxarrez. Iristen da, bueno, lehenengo partida debuta egiteko eguna, iristen zara estadiora, eta zer? Tope, goraino beteta? Lehenengo hotelean, lehenengo partidua izan zen Iraken, eta han ja segurtasun asko ja zegoen, entrenamenduetara segurtasun guztia guri eskoltatzen armekin, eta hori, bai, eta hori... Impresionango du, ezta? Ikaragarria, txakurrekin, non sartu naiz, zer da hau? Baina, bai, hotelean selekzionatzailea esan zidan titularra izango nintzela, eta, bueno, ja pizka bat urduri jartzen zara, baina, bueno, estadioan ja geunden momentuan, ez negoen iaia urduri, segurtasun askorekin atera nintzen zelaira, eta, bueno, selekzionatzailea izan zidan jokatzeko beste partiduak ja jokatu nuela, eta, bueno... Partidu bat gehiago zela zuretzako, ez? Partidu bat gehiago zela, eta sartu nintzen zelaira, eta, bueno, ja estadioa ikaragarria San Mames Karbala zen, Estadio Internacional de Karbala, San Mames bezalakoa da, eta, bueno, jende asko, eta, bueno, partidua zizen momentuan, ja oso pozik nengoen, eta dena normaltasunekin, eta momentua llegatu zen, nire gola sartu nuela, eta azkenean zure debuta titularra garaipenaren gola sartzen duzu, partiduko MVP-a zara, azkenean Ezin da hobeto hasi. Ez, eta azkenean ikaragarrizko mezuak jaso nituen, ezagutzen nuen jendea eta ezagutzen ez nuen jendea, ez? Eta, bueno, azkenean bizitzan gogoratuko dudan nire momentu politena. Momentu politak eta bereziak eta astezinak aipatu dituzu, eta pentsatzen dut horietako bat ereserkiarena, himnoarena izango zala, hori zelan bizi izan zenuen. Bai, momentu hori selekzionatzailea esan zidan partidu joan aurretik ikasteko, ereserkia, eta bueno, nik ikusten duzu gelan nire taldekidearekin, hemen ereserkia abesten... Ensaiatzen, ezta? Bai, ensaiatzen, eta, bueno, azkenean dena ondo joan zen, eta oso pozik... Egingo diguzu zati txiki bat? Zati txiki bat letrarena? Bueno, bakarrik... lehenengo hiru... Fidai, eta, bueno, gero ya ez... Zer esan nahi du? Fidai horrez? Guerrero bezala. Han jala fidai
gauza berbera da Ala Madrid, Jala Fidai, ez? Ulertzeko. Bai. Bale, bueno, baina momentu unkigarria izango zen, ez? Gero hor zelaian, Palestinako ereserkia entzuten, abesten. Eta nire aita eta bere familia guztia gogoratzen nuen, eta hori politena da. Gero, irakurri dut, oso partidu berezia izan zela baita ere Arabiaren aurkakoa. Saudi Arabiaren kontrakoa, ez da? Partidu historikoa, eta azkenean Palestinan jokatu zen, inoiz jokatu zen partiduan Arabia Saudiren kontra, eta azkenean jeke guztiak etorri ziren. Zein izan motiboa? Zergaitik sekula Saudi Arabia etzan Palestinara joan? Problema asko daude sartzeko Palestinan. Eta, bueno, azkenean Arabia Saudi mundialetara joaten den selekzioa da, eta, bueno, azkenean adostu zutenean jokatzeko, eta, bueno, partidu historikoa. Lehen beti kanpo neutraletan jokatzen zen, ezta? Edo Arabian, edo bestela kanpo neutraletan. Bai. Adibidez, Yemenen kontra, azken aurreko partidua Yemenen kontra Bahreinen jokatu genuen. Eta ez Yemen, eta Yemen gatazka asko zegoen eta ezin zen sartu. Eta dinosu orduan, Arabia-Palestina joan zanean, sekulako festa izango zen. Bai, milaka jendea zelaian, jendea kanpos eta eskalatzen sartzeko. Segurtasun asko, beste bizitzako momentu polit bat izan da. Zeran amaitu zen partidua? Huts, baina posibilitate guztiak gureak izan ziren, irabazteko. Igual 2 edo 3 gol sartu behar izan genuen, baina zoritxarrez ez genuen golik sartu. Bueno, baina ala ere, ez? Bai. Selekzio baten aurka. Mundialerako sailkapena zer? Posible ikusten duzu? Oso zaila da orain. Multzoan orain azkenengo postuan zaudet, ezta? Azkenengo 2 partiduak kondenatu gaitu, baina bueno, oraindik 9 puntu falta dira. 3 partidu, 9 puntu jokoan, eta ere bai 2023 Asiako Kopa jokatzeko, Txinara sailkatzeko, sailkatu behar gara, eta 9 puntu horiek oso garrantzitsuak dira, sailkatzeko Asiako Kopara. Zenbatero joan behar izaten duzu ala Palestinara edo selekzioarekin? Hilabete guztietan joan behar izan naiz. Hilabete guztietan, eta han 2 aste, 3 aste, lehenengo aldian hilabete bat egon nintzen, eta orain Bangladesen egon behar nintzen, baina... Orain, momentu honetan? Bai, momentu honetan, baina deitu zidaten joateko, eta ez da data FIFA, ez da orain. Eta orduan taldeak esan aldu ez joateko. Eta azkenean, hitz egiten dut Portugaleterekin, ea joan al nahi zen, eta esan didate partidu garrantzitsuak dauzkagula orain, eta transmititu diot hori selekziora, eta esan didate ez dago problemarik, amistosoak dira, ez dira partidu ofizialak, eta ez dago problemarik. Portugaleteko entrenatzaileak ere esango du. Azkenean, nire jokalari importantetako bat, denboraldi erdia kanpoan daukatu ez dela, ezta? Bai, azkenean oso zaila da esatea selekzioari ezetz, baina azkenean egon behar naiz bietan, eta normala da. Han Palestinan gutaz badakite zer? Euskal Herriaz eta Euskaldunez eta... Bai, badakite guk daukagula gure hizkuntza desberdina, eta badakite gauzak. Jaser, ez tegiz zeskatzen diozu etorkizunari, zure futbolari bilbideari, ze espero duzu? Beno, nik oso ambiziosoa naiz, asko entrenatzen dut azkenean nire baitan ere bai, eta bero, nik uste dut nire baitan edo nire esku dagoen guztia egingo dudala, poliki gora joateko. Eta futbola amaitzen danean, kimikari edo? Ez dakit. Laborategiren baten edo? Ez dakit, nik karrera aterako dut, baina azkenean ez dakizu non egongo zara urde batzuetan zehar, baina nik por si acaso aterako dut, eta gero ikusiko dugu. Eta Palestinara? Bizitzera ez dakit, baina ara
noizean behin edo... Bizitzera ez, bizitzeko ez, baina bai bizitatzeko hango jendea, nire familia handago ere bai, eta bueno, nik nahi dudana da nire familiarekin joatea. Azkenean beti joan naiz bakarrik eta azkenean ordu asko aireportuan, ordu asko etxetik kanpo bakartasuna sentitzen duzu eta hori batzutan oso zaila da. Eta zu bakarrik mundu osoan zehar, hemendik, gero... Aitak ez du itzuli nahi? Behintzat bisitan dinot, Bai, hitz egin dugu eta posiblea da urrengo partiduan Singapurren kontra, martxoaren 26an, nire aita joatea. Hori momentu polita izan da. Ikaragarria. Azkenean, etxera bueltan, 17 urte zeukanean alde egin zuen, eta orain 67, 68 urte ditu. Imaginate, ikaragarria. Cesar Jamet, eskerrik asko elkarrizketagatik, plazer bat izan da. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.